gaude hori entzuteko. Ekitaldiari lehenengo mailako ikasleek, gaztetxoenek hasiera emango diote. Euritan da banintz abestia abestuko dute. Aurrera lehenengo maila! Lauto jauto abestuko dute. Aurrera bigarren maila!
Artista muchas gracias. Jarraian bigarren mailako kalabazak abestu
emango digute. Aurrera gure lotzari. Aurrera 6. mailakoa. Sexual, es que guarda un mundo, es que la
Egiten gaiola Zugoko zaude Mozorroi gabe Kartalek esan dezalate Zugoko zaude Horren lotxa gabe Estereotipo dara gauzten Zugoko zaude Mundua mandatzen